Kristo zure semeak bere odola dugatik isuriz sortu zuen Pasko misterioa. Izan gogoan zure bihotzona eta agertu zure errukia. Egitzazu sartu zure seme-alabak eta zainduretik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Isaias profetaren liburutik. Ara, nire zerbitzariak arrakasta lortuko du. Goratua, gorengo mailara jasoa izango da. Asko eta asko ikaratu ziren hartaz, hainbait zuen giza itxura ere galduan, eta gizakia zenik ere ez baitzirudien. Era berean, herri asko harrituko dira. Erregeak haren aurrean mutu geldituko. Inoiz kontatu ezin zaiena ikusiko bai duten. Inoiz entzun ez zutena adituko. Nor sinetsi du gure mezua. Nori agertu zaio jaunaren ahalmena. Sustraiak lur lehorrean dituen kimua bezala, hasi zen jaunaren zerbitzaria haren aurrean. Ez zuen duintasunik, ez edertasunik. Ez gure begietzat itxura erakargarririk, mespretxatua eta jendeak baztertua, oinaze gizona sufritzen ikasia. Ez ikusiarena egiten zaiona bezala, mespretxatu egin genuen eta aintzakotzat hartu ez. Baina gure gaitzak bere gain hartu zituen hark, eta gure oinazeak eraman. Guk berriz zigortutzat geneukan, jainkoak zauritu eta atsekabetutzat. Gure pekatuengatik zuratu zuten, gure erruengatik zanpatu. Haren gainera erori zen guretzat salbagarri den zigorra. Haren zauriek sendatu gaituzte. Ardiak bezala genbiltzan galdurik, bakoitza bere bidetik. Eta jaunak haren gainera bota zuen gu guztion errua. Gaizki erabili zuten, baina ura apaldu egin zen, ahorik zabaldu gabe. Hiltzera daramaten bildotsak bezala, hile moztaileen aurrean isilik dagoen ardiak bezala, ez zuen ahorik zabaldu. Gogorki eta zuzen gabe eraman zuten, baina haren zoriak nori exola. Bizidunen lurretik erauzi zuten, nire herriaren pekatuagatik jota. Gaiztoen artean lur eman zioten, gaizkileekin batera hilobiratu. Naiz eta hark bide gabekeriarik ez egin, eta haren ahoan malzurkeriarik ez izan. Jaunak oinazez osi nahi izan zuen, bekatuen ordainetan bizia eman zuelarik. Izango ditu ondorengoak eta bizitza luzea, eta haren bitartez jaunaren nahia dituko da. Hainbat neke jasanikoren, argia ikusiko du eta asea izango da. Ikasi duenaren bidez, nire zerbitzari zuzenak asko egingo ditu zuzen, haien gaiztakeriak bere gain hartu zituen. Horregatik, jendetza ugaria emango diot ordainetan. Giza taldeak izango ditu garaipen sari, bere burua heriotzara eman zuelako eta pekatarien kidetzat hartu zutelako. Beren pekatuak bere gain hartu zituen eta pekatarien alde erregutu zuen. Jaunak esana. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu nerean, Dio
zeruetan sartua dugun ezkero, euts dezaiogun aitortzen dugun sinismenari. Izan ere gure apaiz nagusia, ez da gure aurregia zerruki ez daiteke norbait. Ura ere gu bezala gauza guztietan probatua izan baita, bekatuan izan ezik. Hurbil gaitezen bada konfiantza osoz, jainkoaren graziaren tronura, errunki iritsi eta premialia laguntza izan dezagun. Kristok bere giza bizitzaldian, deiadar handiz eta negarrez egin zion otoitz, eta erregu eriotzatik libra zezakeen jainkoari. Eta Kristo begire izan ziolako entzun egin zion jainkoak. Eta semea izanik ere, oinazearen oinazez ikasi zuen obeditzen. Horrela, bere betera iritsirik, betiko salbamenaren iturri bilakatu zen, obeditzen dioten guztientzat. Jaunak esanak. Jauna zuekin. Jesu Kristo gure jaunaren negarria sartuaren liburutik. Eserita egon zitezteke. Aldi hartan, Jesus eta ikasleak, Zedron elgaro eta beste aldean zegoen baratze batera sartu ziren. Judasek ere, Jesus salduko zuena, ezagutzen zuen leku hura. Maiz bildua baitzen Jesusan bere ikasleekin. Judas beraz, tenpluko gudari taldea eta apaiz buruak eta fariseoen guardiak harturik hara joan zen. Zuzi, argiontzi eta armez horniturik zukoa zen. Jesusek ondo baitzekien gertatuko zitzaion guztia. Bidera atera eta esan zien. Noren bila zatozte. Haiek erantzun. Jesus Nazaretarraren bila. Hark orduan. Ni naiz. Han zen, guardiekin batean, Judas saltzailea ere. Jesusek, ni naiz esan zienean, atzeraka hasi eta lurrera ere ziren. Berriro galdetu zien. Noren bila zatozte. Haiek erantzun. Jesus Nazaretarraren bila. Eta Jesusek. Esan dizuet, ni naizela. Nire bila bazatozte utziago joaten. Horrela, bete zen Jesusek berak esandakoa. Eman dizkidazuenetatik ez dut bat ere galdu. Orduan, Simon Pedrok aldean zeraman ezpak atera, apaiz nagusiaren morroia jo eta eskuineko belarria moztu zion. Morroiak Malko zuen izena. Jesusek esan zion Pedrori. Itzuli ezpata zorrora. Ez aldut ba edan behar, aitak eman didan edarian. Gudari taldeak bere buruzagiekin eta judu agintarien guardiek Jesus preso hartu eta loturik Anasen etxera eraman zuten lehenengo. Urte hartako apaiz nagusi Kaifasen aitaginarren bazen Anas hau. Kaifasen juduei aholku hau eman ziena. Hobe da gizon bat herriagatik hiltzea. Simon Pedro eta beste ikasle bat Jesusen atzetik joan ziren. Beste ikaslea apaiz nagusiaren ezaguna zen, eta Jesusekin batera apaiz nagusiaren jauregiko patiora sartu zen. Pedro berriz kanpoan gelditu zen, ate ondoan. Atera zen orduan apaiz nagusiaren ezaguna zen ikaslea, eta atezainari hitz egin ondoren, Pedro barrura sarrarazi zuen. Atezain zegoen eskameak esan zion Pedrori. Zu ere ez alzara gizon horren ikasleetakoa? Pedrok erantzun. Ez naiz. Morroiak eta guardiak sua piztu eta berotzen ari ziren hotz egiten baitzuen.
Pedro ere haiekin zegoen berotzen. Apaiz nagusiak bere ikasleez eta irakatsiaz galdetu zion Jesusi. Jesusek erantzun zion. Agerian, hitz egin izan diot nik mundu guztiari. Sinagogan eta tenpluan irakatsi izan dut beti, judu guztiak biltzen diren lekuan. Eta ezer ere ez dut ezkutuan esan. Zergatik galdetzen didazu niri, galdetu nire entzulei eta emango dizute esan dudan berri. Hori esan zueneko, han zegoen guardia batek masaieko bat eman zion esanez. Horrela erantzuten aldiozu apaiz nagusiari? Jesusek erantzun zion. Gaizki hitz egin badut, esan zertan, baina ongi hitz egin badut, zergatik jo nauzu. Orduan, Anasek Kaifas apaiz nagusia gana bidali zuen Jesus lotua. Bitartean, han zegoen Simon Pedro berotzen, eta esan zioten. Zu ere ez alzara horren ikasleetakoa? Pedro ukatu egin zuen esanez. Ez, naiz. Apaiz nagusiaren morroietako batek, Pedro belarria moztu zionaren ahaideak esan zion. Ez ote zain baten ikusi horrekin baratzean? Ukatu egin zuen Pedro berriz ere, eta berehala oilarrak jo zuen. Kaifasen etxetik gobernariaren jauregira eraman zuten Jesus. Goizaldea zen, juduak ez ziren jauregian sartu, bere buruak ez kutsatzeko. Bestela ezin izango baitzuten Paskua afarian parte hartu. Pilato kanpora atera eta galdetu zien. Zertan salatzen duzu gizon hau? Haiek erantzun zioten. Gaizkilea ez balitz, ez genituzke ekarriko. Pilato esan zien. Eraman zeuek eta epaik zeuen eta legearen arabera. Juduak orduan. Guri ez zaigu zilegi nor eriozara kondenatzea. Horrela, beteko zen Jesusek esandakoa. Zein heriotza zinko zen adierazi zuenean. Pilato jauregira sartu zen berriro, eta Jesusi deiturik galdetu zion. Zu alzara duen errea? Jesusek erantzun. Zeure kabuz galdetzen didazu hori, ala besteek esan dizute hori nitaz. Pilatok esan zion. Judua ote naiz, bani zeure herritarrek eta apaiz-buruek ekarri zaituzte nigana. Zer egin duzu? Jesusek erantzun. Nire erregetza ez da mundu honetakoa. Nire erregetza mundu honetakoa balitz, nire jendeak borroka egingo luke. Ni juduen eskuetan ez erortzeko. Nire erregetza ordea ez da hemengoa. Orduan, Pilatok esan zion. Beraz, errege zaraztu. Jesusek erantzun zion. Bai, errege naiz, zeu diozun bezala. Honetarako jaio eta etorri naiz mundura, egiaren testigantza egiteko. Egiaren adenak entzuten du nire ahotsa. Pilatok galdetu zion. Zer da egia? Hori esanik, berriz ere juduen gana atera eta esan zien. Nik ez diot erurik aurkitzen. Gizon honi baina baduzue ohitura. Nik Pasko jaietan preso bat nahi aldizue juduen erregea askatzea. Haiek berriz deiadarka. Hori ez, askatu Barrabas. Barrabas hau bidelakurra
esaten zioten. Agur juduen erregea. Eta masailekoka zerabiltzen. Atera zen berriro ere Pilato eta esan zion juduei. Hara kanpora dakarkizute jakin dezazuen ez diodala erurik aurkitzen. Atera zen bada kanpora Jesus, arantzazko koroa eta purpurazko mantua zeramantzara. Pilato esan zien. Ona gizona. Apaizburuak eta guardiak gure ikustea deiadarka hasi ziren. Gurutzera hori Jose gurutzean. Pilatok esan zien. Erana zeuek era gurutzintzatu nik ez diot erurik aurkitzen. Juduek erantzun zioten. Guk dugu legea eta lege horren arabera heriotza zigorra merezi du. Jainkoaren seme egin baitu bere burua. Hori entzutean, are gehiago beldurtu zen Pilato, eta berriro jauregira sarturik galdetu zion Jesusi. Nongo azkarazu? Jesusek ordea ez zion erantzun ere egin. Orduan, Pilatok esan zion. Ez alkidazu erantzun behar, ez aldakizu agindua dudala, zu askatzeko nahiz gurutzatzeko. Jesusek erantzun zion. Ez zenuke nire gain, inolako aginpiderik izango, jainkoak eman ez balizu. Horregatik, zure eskura eman nagoenak, bekatu ongiagoa du. Ordudanik, Jesus askatu nahian zebilen Pilato, baina juduak deiadarka hasi zitzaizkion. Hori askatzen baduzu, ez zara enperadorearen adiskide, bere burua errege egiten duena enperadorearen aurka ari da. Pilatok hitz horiek entzutean, kanpora eraman zuen Jesus eta auzitegian eserarazi arlautzatua zeritzan lekuan, hebreeraz Gabata. Pasko jaierako prestaketa eguna zen, eguerdi ingurua. Pilatok esan zien juduei. Ona zuen erregea. Orduan haiek deiadarka. Kendu hori, kendu Josi gurutzean. Eta Pilatok. Gurutzintzatu egin behar aldut zuen erregea. Apaizburuek erantzun zioten. Ez dugu enperadorea beste errege. Orduan Pilatok haien esku utzi zuen, gurutzintza zezaten. Hartu zuten beraz Jesus, eta gurutzea sorbaldan zeramala, guruezur, hebreeraz Golgota, zeritza lekuran atera zen. Han josi zuten gurutzean, eta harekin batean besterik, alde banakan, eta erdian Jesus. Pilatok kartel bat idatzi eta gurutze bat buruan ipini zuen. Hau zegoen idatzita, Jesus Nazaretarra, juduen erregea. Judu asko irakurri zuten kartela, hiritik hurbil baitzegoen. Jesus gurutzintzatu zuten lekua, gainera hebreeraz, latinez eta greko zegoen idatzita. Juduen apaizburuek ere, juduen apaizburuak izan zioten Pilatori. Ez idatzi juduen erregea, baizik juduen erregea dela dioena. Pilatok erantzun zuen. Idatzi a bego
Gudariek Jesus gurutzean josi ondoren, haren jantziak hartu eta 4 zati egin zituzten, bakoitzarentzat bat. Gero tunik hartu zuten, baina josturari gabea, goitik behera ehundua. Ehundua zenez, esan zioten elkarri. Ez dezagun urratu, zotz egin dezagun ea zeinentzat den. Horrela, bete zen liburu santuak dioena. Nire jantziak beren artean banatu zituzten, eta nire tunika zotz egin. Hain zuzen ere, horixe egin zuten gudariek. Jesusen gurutzearen ondoan zeudenaren amaren aizpa, Maria Kleopasen emaztea eta Maria Magdalena. Jesusek bere ama eta ondoan maite zuen ikasle ikusirik esan zion amari. Emakume, horra hor zure semea. Gero ikasleari esan zion. Horra hor zure ama. Eta orduz gero ikasleak bere etxean hartu zuen. Ondoren Jesusek dena betea zela jakinik, liburu santuak esana erabat bete zedin esan zuen. Egarri naiz. Bazena ozpinez betetako pitxer bat. Orduan, belaki bat ozpinetan busti eta kanabera bati muturrean erantziz, ezpainetara hurbildu zioten. Ozpina hartu zuenean, Jesusek esan zuen. Bete da dena. Eta burua makurtuz, azken arnasa eman zuen. Eta, minutxo batez, belauniko jarriko bera. Pasko jairako prestaketa eguna zen, eta juduek ez zuten nahi larunbatean gorpuak gurutzean gelditzerik. Larunbatura oso jaiegun handia bat zen. Horregatik, gurutziltzatuei Berne ezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten Pilatori. Joan ziren bada gudariak, Berne ezurrak hautsi zizkieten Jesusekin gurutziltzatutako biei, baina Jesusengana iritsi zirenean, ordurako hilik zegoela ikusirik ez zioten Berne ezurrik hautsi. Baizik eta gudari batek lantzaz saietsa zulatu zion, eta bat-batean odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du, eta egiazkoa da haren aitormena. Hark badaki egia dioena. Zuek ere sinets dezazuen. Liburu santuak dioena, bete zedin gertatu zen hau. Ez diote zurik hautsiko. Eta beste pasarte batean, hau dio, zulatu zutenei begiratuko diote. Gero, Arimateako Josek Jesusen gorpua eramateko baimena eskatu zion Pilatori. Jesusen ikaslea zen Jose, baina isilpean juduen beldurrez. Pilatok baimena eman zuen. Hark orduan, Joan eta Jesusen gorpuak eraman egin zuen. Etorri zen Nikodemo ere. Behin batean gauez Jesus ikustera joan zen hura. 30 kiloko mirra eta aloezko nahastura zekarrela. Hartu zuten bada Jesusen gorpua eta oian zerrendaz lotu zuten. Tartean, lurrungaiak ezarriz. Juduek obiratzeko duten ohituraren arabera. Jesus gurutziltzatu zuten lekutik hurbil baratze bat zegoen. Eta baratzean, ordu arte inor ehortzi gabeko hilobi berria. Hilobia hurbil zegoenez, hantxe ipini zuten Jesus. Juduen Pasko eguna hastea baitzegoen. Jaunak esana? Gaurko ospakizuna berezia da. Alde batetik, Jesusen heriotza gogoan hartzen dugu. Oso momentu gogoagarria, hunkigarria, eta batez ere
eskerrona sentitu behar du, Jesusen ganako. Bere nekaldi eta heriotzaz salbatu dituelako. Eta salbatu nahi izan gendu modu horretan guk ulergen ezan maite gaituela. Eta nekaldiaren kontakizuna, gaurkoan Ostiral Santuan beti San Juanek idatzitakoa entzuten dugu. Beste 3 urtetan, erramu igandean, 3 urtez entzuten dugu Mateona, Markosena eta Lukasena, A, B eta C urteetan. Baina Ostiral Santuan urtero San Juanena. Eta pentsatu dugu, 12 apostoluetatik bakarra egon zela gurutzearen ondoan. Agertzen zaigu evangeliotan hori ikaratu ziren, Pedro ukatu zuen Jesus, hasieran aditu zan bera ere, egon nahi zuen, baino ikaratu zan eta ukatu zuen Jesus, besteak sakabanatu ziren, eta gurutzearen honetan egon duzen bakarra Joan izan zen. Hora, Jesus hiltzen, bere begiz ikusi zuena Joan izan zen, eta berak kontatutakoa entzun dugu gaurkoan. Garrantzi ematen dio, hasieran gertatutakoari, hau da, Oria mendian gertatu zenari, bere ere altzekoan, pentsatu behar dugu, Jesusek 3 apostolu bereizten zituela momentu importanteenetan, Pedro, Santiago eta Juan. Eta Juan antzen Oria mendian, eta ikusi zuen Pedro nola atera zuen ezpata zorotik, eta nola moztu zion belarria apaiz nagusiaren morroi ari, malkori, eta esan zion saltu ezpata zoroan, ezpataz hiltzen duena, ezpataz ere hilko da, ala esan zion Jesusek. Eta ez zuela alako violentzia, berak ere burua eskegi nahi zuen benon salvaziorako. Gero baita ere, oso sakona da, Pilatorekin izandako elkarrizketa. Pilato harrituta zegoan, eta ohartzen zen Jesus errugabea zela. Baina bildura zion jendeari eta horregatik kondenatu zuen heriotza. Eta gero azkenik agertzen zaizkigu Jesusek esandako hitz ederraiek gurutzean zegoen. Bere amari zuzenduta, horra hor zure semea, eta Joan zan bere ondoan zegoena. Eta Joani horra hor zure ama. Baina hasieratik kristautuok entenditu izan dute, izan dugu, hasieratik lehenengoetatik, kristau guztiok geundela hor, eta Joan denon ordezkari bat zen. Eta Jesusek denoi eman zigun bere ama amatzen. Bere azkeneko oparia izan zen. Heriotzaren bezperan, azken afarian eukaristia eman zigun opari. Eta azken arnas eman horretik bere ama izan zen guri eman zigun opari ederra. Bere maitasun hori azken momentu arte adieraziz. Eta oso momentu berezia da, eta jakunekin bukatuko dut, zentulioi harrek, eguntari romatar harrek, Jesusi bihotza zulatzen dionekoa. Joanek garrantzi handia ematen dio momentu hori. Hain zuzen ere esan dugu Jesusek dena eman nahi izan zuela gu salbatzen. Azken arte den dena guk ulergen ezan maite gaituela. Eta bere borondatea da guk hori ulertzea, jainkoak maite gaituela, eta maitasunez ere erantzutea. Baina ez bakarrik jangoikoari eta lagundukoari. Eskatzen dugu gaurko ospakizunak lagundu dezaigula horretan. Bere maitasuna hobeki ezagutu, bere maitasuna sentitu eta horrek jainkoa eta lagundukoa maitatzera eraman gaitzala. Eta gaurko ospakizunak ditu 4 parte bezala. Lehenengoa hau izan da, jainkoaren hitzarena eta bai eskari batzuk egingo ditugu urtero egiten direnak. Gero izango dugu gurutzea adoratzea. Eta azkenik komunio hartzea. Beraz orain eskariak egingo ditugu zutik jarrita. Eliza santuaren alde, senideok egin dezagun otoitz jainkoaren eliza santuaren alde. Gure jaun eta jainkoak bakea, batasuna eta laguntza eman dezaiola mundu zabalean, guri berriz
zaindu ezazu zure maitasunaren egintza, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizak, sinismenean sendu iraun dezan eta zure izena aitortu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Aita santuaren alde, egin dezakegun otoitz, Francisco gure aita santuaren alde. Gozai mailara deitu duen jainkoak, sendo gorde dezala bere eliza santuaren onerako. Jainkoaren herri santua zuzen dezan. Jainko guztiru beti erekoa, zuk eratzen dituzu diren guztiak zure jakinduriaz. Entzun bihotzunez gure otoitzak, eta gorde ezazu maitasunez guretzat aukeratu duzun aita santua. Zuk gidatzen duzun kristau herriak hartzaileen ardurapean aurrera egin dezan sinismenean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristau gaien alde. Egin dezagun otoitz gure kristau gaien alde, eta guk bereziki ikarren alde. Jainko gure jaunak hauen gogo bihotzak ireki eta bere errukiaren atea zabal dezaien. Hauek ere, bataioko uraren bidez, bekatu guztien barkamena harturik, Jesu Kristo gure jaunaren gorputzeko atal izan daitezen. Jainko ahal guztidun beti erekoa, zure eliza seme alaba berriz ugaritzen diaduzu beti. Sendo ezazu, gure kristau gaien sinismena eta jakinduria, bereziki ikerrena. Bataio iturriko jaiotza berriaz, zure seme alaba ordekoen artean sar daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristogan sinisten ez duten alde. Egin ezagun otoitz, Kristogan sinisten ez duten alde. Espiritu Santuaren argiaz beterik, hauek ere salbamen bidean sar daitezen. Jainko guztidun beti erekoa, eman izu Kristogan sinisten ez dutenei, zure aurrean bihotz gehianez eta zintzo biziz, egia osoa ezagutzera iristea. Guri berriz eman duzu elkar maitea izatea, eta zu sakonago ezagutzen ahalegintzea. Zure maitasunen aitorle hobeak izan daitezen munduan, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Atxekabetuen alde, senideok egin dezaiogun otoitz jainko aita guztigunari, garbi dezala mundua oker guztietatik, usak ditzala gaitzak, eman dezaiola ogia usen direnei, askak ditzala espetxeratuak, hautsi kateak, zaitu bidaiariak, etxeratu bidez dabiltzanak, sendatu gaixoak eta salba ditzala izoriak daudenak. Jainko ahal guztidun beti erekoa, atxekabetuen poza eta nekatuen indarra, iritsi bideztu gana edozein eskualditan zuri deiez daudenen eskariak, beren premietan zure errokien laguntza lortu izanaz, oztu daitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Eta gaurko ospakizunaren azken partera pasatuko gara. Jauna hartzen hain zuzen ere. Orain, una gehiago jango gara, Jesusen gorputza atzokoan kontsagratukoa hone ekartzen. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure egiarak zerena zera, salbu izan behiz zure izena, etor behiz zure erreinoa, egin behiz zure naia zerua bezala gurrean ere, ebai guztatu erreguntako horria, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei, barkatzen dien ziztero, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo
betiko zorionaren itxaropenean Jesus Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesus Kristo gure jauna zure gorputza eta gora hartzea izan bedi, nire zure bihotzuren esker, nire gorputzan duen babes eta sabonerako eta ez, auzi eta kalterako. Hona hemen, jangoikoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren naira deituak. Jauna, jainko albuztidu beti erekoa, zure seme Jesu Kristoren heriotza eta piztuera doatsuaz eraberriko dituzu. Zaindu ezazu gugan zure maitasunaren egintza misterio honetan parte harturik, zure xerbitzari izan gaitezen beti, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zutik jarrita, emango dizuet, bere ikazio ez da ematen gaurkoan, baizik eta otoitza egiten da herriaren alde. Bihar ospakizuna iluntzeko 8:00 izan da. Biharkoan Pasko behia eta bertan izango dugu, esan bezala, bataila. Kristau behi baten bataila. Zure semearen heriotza ospatu dugu jauna, eta haren piztuera santuaren zain gaude. Bidal gugana zure bedeinkapen ugaria. Etor bekigu zure markamena. Emain duzu zure konsalamentua. Sendotu gure sinismena eta eraman gaitzazu betiko salvamenera, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.